Bueno, ba, kafetxu hartuta eta azken itzaldiaren atarira iritsi gara. Betorrekoa jarri balitu. Azken itzaldia oso gure gai batekin lotuta dago, hau da Iker Gazterekin eta Ingumarekin eta datu horiekin. Eta horretarako gurekin daude Marije Bidaguren, Aitxo Lastigarraga eta David Lindeman. Marije UEU-ko lankidea da, bera bibliotekonomia eta dokumentazioan diplomatua, UEU-ko datu bazen arduraduna da, eta beren lanabez nagusienetakoa Inguma da. Bueno, beste batzuen artean, ze tesik erbe berak kudeatzen dau, eta bueno, gure lanarekin oso lotuta dauden datu baseekin ari da lanean. Argitalpengintzako kalitatea aholkularia da bebai, UEU-n. Eta azken garaian, humanitate digitalen bidetik, ba, bueno, bide horretan ere, ba, UEU-rentzat estrategikoa den bide horretan, ba, ez da bakarrik antolatzen ditugula gradu ondokoak, eta hemen dago apurbet autobombo bebai, ze zabali dago ja izen ematea humanitate digitalen aditu titulorako. Eta Marijekin dago aditu titulo hori, eta bere amaierako lanaren gaia hain zuzen ere Ingumarekin izan zen bebai, eta Davidekin landu zuen. Eta euskarazko produzio zientifikoaren ba, bideak zabaltzen ari da momentu horretan, ba, azterketa horri esker. Berarekin batera, esan bezala, Aitxo Lastigarraga dago, lankidea bebai. Eta Aitzolek informatikako ikasketak egin ditu, adimen artifiziala eta robotikan doktora dut egin zeuen, eta ontzen momentuan goi ikastegiko irakasle, ikertzailea, eta, bueno, zuzendaria da bebai, naiz, eta oso egitura horizontala dakagun, baina, bueno, papeletan hori jartzen du, eta esan beharra dago. Marijerekin batera eta Davidekin batera, ba, Wikipedia eta humanitate digitalen bide horretan, ba, ba, Inguma dala bebai gure altxor horretan, ez? Ba, ze nolango datuak erauzi daitezken, eta bueno, ba, bide horretan lanean. Eta azkenik Davidek kepak esaten duen moduan gure azken fitxajea da, naiz eta lankidea bulegoan ez dagoen, baina bai da egia, ba, lerro honetan, ba, ezinbesteko pieza dela. Politika zientziak ikasi ditu, itzulpengintza eta interpretazioa, euskal filologia masterra, doktora dutxa hizkuntzaren azterketa eta prozesamenduan, eta gaur egun EHUko hizkuntzalaritza eta euskal ikasketa sailean ari da, irakasle eta ikertzaile. Iaz Wikilariekin lankidetzan, ba, Ingumarekin lotutako proiektuan lanean hasi ziren, esan bezala, eta uste dut horren azterketatik ateratako datu batzuk aurkeztuko dizkigutela. Beraz, nahi dozuenean, hasi dadila, hasta dadila itzaldia. Eta eskerrik asko lehenbizi Iker Gazteko talde antolatzaileari, ba, bueno, ba, gaurko plaza politxontan, ba, gure lana aurkezteko aukera emateagatik. Eta batez ere eskerrak, bai, Iker Gazte Kongresuan parte hartzen aizeaten hoi, hirugarren eguna izan da, eta atzoko parrandaren ostean, hemen oraindikan zutik, bai, irauten aizeaten hoiei. Hemen etorri gea dokumentalista bat, hizkuntzalari bat eta informatiko bat, ezta? Eta ematen duola esan da txiste baten azera, bai? Aleginduko gea txistera iritsi gabe, bueno, aurkezpen arin bat egiten. Bueno, Iker Gazte Kongresuan aurten 150 lanetik gora aurkeztu dira daguneako, bai, aurkezpenak entzun dira, posterrak, lanak irakurgai daude, eta baliteke ja gehienok betekada bat ere izatea, ez da, hainbeste lan akademiko eta zientifikorekin, gu aleginduko gea fokua jartzen behin lana publikatu ostean zer, bai, zer gertatzen da gure lanekin, bai, hoiekin
bai, nun gordetzen dira eta zer egin genezake, bai? Orduan hor jarriko dugu gure begiratua. Bueno, irudi honek jasotzen du gutxi asko ikerketaren eta osteko argitelpenaren zikloa, bai? Hemen zaudetenak ezagutzen duzue ziklo hau, batez ere lehenbiziko hiru pausoak, bai? Ikerketa bera egitea edo sortzea da, bai? Lehenbiziko lana, baliabideak lortu, ikerketa egin, emaitzak, bueno, hori dana. Gero hori validatu egin behar da, bai? Ebaluatu egin behar da, kasu honetan ikergazten aurkeztu zenuten zuek zuen lana eta talde ebaluatzaile batek, bai? Erabakizunia balekoa zan kongresuan aurkezteko edo ez, bai? Horren ostean dator edo horrekin batera askotan aldeko ebaluazioa jaso ostean publikatzearena, bai? Kongresuak edo aldizkaria jarritako baldintzen arabera publikatzea. Hau da nola aldizkari eta kongresuetako pausu garrantzitsuenak, ondoren badatoz beste batzuk, bai? Eta da lan hori zabaltzea, bai? Liburutegietan, gaur egun digitaletan batez ere, datu base bibliografikotan, bai? Edatzea lan hori, gordetzea edo preserbatzea edo, bai? Norbait arduratu behar da publikatzen den lan hori gordetzeaz, bai? Gerora erabilgarri egon dadin denboran, bai? Arazo bat izaten da, oantxe erabilgarri dauden eta handi gutxira desagertzen dian webguneak eta repositorioenak, eta azkenik egongo litzake berrerabiltzearena, bai? Hau da, artikulu hoiek irakurri, aztertu, zitatu, kombinatu eta lan berriak sortzearena, bai? Gu gaur azkeneko hiru pausutan jarriko dugu fokua. Bada ezaera zar bat, oso ezaguna da, jakintzak ez du lekurik hartzen, ezaera horren euskarazko bertsioak bauka bigarren puska bat, bai? Bai ordea oroimenak, eta gustatzen zait iruditzen delako ezaera hori osatzen dula, bai? Jakintzak bere horretan ez du lekurik hartzen, baina jakintza hori gorpusteak, nunbaiten gordetzeak eta erabilgarri jartzeak horrek behar du lekua, ez da? Eta horri buruz arituko gea, eta hemen ja pixka bat nire burua salatuko dut, bai? Jakintzak ze leku hartzen du, bai? Ba, ni gaztetxoa nintzanean jakintzaren gordailuak enziklopediak zian, bai? Zuk barre egiten aizeate, zuek ere zuen adina salatzen aizeate, bai? Etxeetan, ba bueno, prestigioa ematezun enziklopedia bat eukitzeak eta gurasoek alegina handia egitzuten sarri olako bat, bai? Erosi normalean tomo, bai? Aleka eta han, ba, bueno, apalategian jartzeko. Euskeraz izan degun enziklopediarik handiena edo zabalena Lur enziklopedia izan zen. Eta 13 tomo izan zituen. 13.-a usten dut 2001 atera zala. Pasadia urte batzuk, gehiago ez da argitaratu paperean, eta 2010 online, beraren online bersioa atea zen. Bai, baina bueno, hor gelditzen da jakintzaren gordailu hori. Karo, baina hori izan lehen paperean, gaur egun digitalizazioaren eta datuen garaietan, ze leku hartzen du jakintzak, ez da? Ja, enziklopedia horiek paperekoak desagertu dianean, ze leku hartzen du jakintzak? Bueno, ba, erreferentziazko enziklopedia gaur egun Wikipedia da, ez da? Eta euskarazko Wikipediak 410.680 artikulu dauzka, bai? Hau atzoko kontabilitatea da. Eta Lur enziklopediako volumenetara eramango bagendu, 284 liburuki edo tomo izango liake. Hau da, orain dela 20 urteko gure enziklopediak, handienak, 13 tomo zauzkan, eta gaur egun, bai, bere bersio digitalak, edo haren edapenak, 284 volumen dauzka. Bai?
bueno, baina Wikipedia orokorra da, bai, jakintza arlo guztiak hartzen ditu eta hor informazio pila dago. Aleginduko gea hori pixka bat gurera ekartzen, bai, zientziaren eta produkzio akademikoaren esparrura. Ikergaztek adibidez, bai, gure jakintzaren apalategi digital horretan ze leku hartuko luke? Bueno, ba hoize, bai, txikilla, ez da, konparazioan leku txikilla hartzen du Ikergaztek, bere bost ediziotan 142 artikulu atera dira, eta artikulu hoiei erreferentziak eta kenduta, hau da, irakurtzeko testu bezala 7 liburuki izango liake, bai? Ez da gutxi, Lurrek bere osotasunean 13 zauzkan, eta zuek bost ediziotan ja 7 volumen osatu dituzue, bai? Zabaltzen badugu pixka bat esparrua, eta euskarazko ekoizpen akademiko osoa, edo, bueno, gu iritsi gean lekura, hartzen balin badugu aintzat, bai, 17,780 artikulu publikatu dira 1948-tik gaur egun arte, eta horrek, bai, 200 liburuko apalategi handi hori betetzen du, 2 liburu faltan, bai? Bueno, suerte pixkatekin aurten beteko da gure apalategi digitala, bai? Bueno, hau jarri dugu pixka bat perspektiban jartzearen, bai? Ze informatikaria izan arren, ba, digitalarekin batzutan, ba, ez da asmatzen tamaina ondo hartzen, ez da? Ikusi dugu, apalategi oso bat hartzen du euskarazko produkzioak, baina nun dago, bai? Apalategi hori nun dago. Ez dakit zuen lekuetatik ikusterik badaukazuen, apalategi handi hortan, ezkerreko goiko ertzean badago puntu arrosa bat. Bai? Ba, puntu arrosa hori litzake mundu mailako produkzioaren barruan euskarazkoa. Bai? Hau da, produzitzen dian 6,408 artikulutatik bakarra da euskeraz. Baina antzekoak erdaretan dia, eta jakina gehienak ingelesez. Bai? Ta gainera puntu hori, puntu arroxa hori ez dago leku bakar baten. Puntu arroxa hori barreiatuta dago. Bai? Datu base ezberdinetan. Orduan oso zaila da euskal produkzioaren ikuspegi orokor bat eukitzea, bai? Eta horrez gain lanak isolatuta daude, ez daude elkarrekin lotuta, eta bueno, ba, datu base bibliografikoak eta datu biltzaileak ugaritu dian arren, askotan ez dago metadatuak ez dira zuzenak izaten, ez dago atzetikan nork zuzendu eta ondo jarriko ditunik. Bai, orduan, bueno, ba, gure txikian panorama hori da. Esan dut, gure produkzioa liburutegi ezberdinetan sakabanatuta dagola, baina, bueno, ez da bat, ez da erabat egia ere. Bai, baukagu tresna bat, Inguma, euskarazko ekoizpen akademikoa bildu eta erakusten duna. Bai, handa hemen barreiatuta dagon hori gune bakar batean, portal bakar batean jasotzen duna eta erakusten duna, eta hori da gaur hemen zuei aurkeztu nahi dizuegun tresna, bai? Bueno, hor ezkerraldean Ingumaren gaur egungo datuak zeintzu dian, bai? Zer dagon jasota Inguman, bai? Eta aurkezpenaren bigarren partean azalduko deguna izango da gaur egungo tresna horren gainean zertan gabiltzan lanean. Ze zerbitzu berri, ze geruza berri gehitu nahi dizkiogun, jakina da, azkeneko urteotan, adimen artifizialak ikaragarrezko irautza ekarri du, hizkuntza teknologiek aukera berria zabaldu dizkigute, eta datuak elkar konektatuta daude, eta hizkuntza dagoeneko ez da muga, edo gero eta muga lausoagoa da. Bai, orduan, zertan gabiltzan lanean euskarazko produkzio hori
gainantzeko produkzio guztiarekin harremanetan jartzeko. Bai? Beraz, orain Marije Bidaguren lankideari hitza emango diot, bera kontatuko digu zer dan Inguma, bera kontatuko du, baina azpimarratu nahiko nuke Ingumak daukan potentzialidadea edo Ingumak daukan puntu positiboetako bat dala makina eskolar eta makina automatiko hauek ez bezala, Marijek banan-banan bai, jasotako referentzia, zita, bakoitza, rebizatzen eta zuzentzen dula, eta badagola berme bat hor jasota dagona, ondo jasota dagola. Bai? GPT-ek ez dakigu zer egingo dun hemendik urte batzuta, baina momentuz gure GPT Marije da. Bai? Eta ondoren, etorriko da David eta kontatuko digu bigarren bertsioan, bai, zertan gabiltzan lanean eta tresna berriek ze aukera emate dizkiguten. Bale? Marije, nahi dezunean. Apa, egunon. Bueno, bueno, eskerrik asko dan hori torteatai, da mantentzi gaitxik amen eta gure itzaldi hau entzutia gaitxik, eta, bueno, espero dut interesgarri izango dala, zuentzako eta zuen lanien jarraitxiko. Nik Inguma aurkezten dut zuet, eta, bueno, da Inguma guretzako lantresna garrantzitsue da eskaintzen dugune ikerlarientzako, pentsaten dugulako, ba hori, euskeraz badauela produzio handize eta interesgarrize eta zuentzako baliagarrize izango dana. Inguma bada datu base bat, aitzolek esan duen moduen lantzen dauzena, biltzen dauzena euskarazko produzioak, bai horrez gain, bada bebai ba, zerbitzu multzo bat eskaintzen dugune, jaiosan bilgune iseteko asmo bateaz, eta bebai ba, euskarazko produzioan erakuz leio iseteko. Aitzolek esan daren moduen, euskarazko produzioa barreiatuta egoan. Bere garaien, izan lan asko euskaraz unibertsitatean lan eitziko, irakaskuntza euskaraz izateko, eta ikerketa be euskaraz zein elixeteko. Hor, lan handi egin zan, Joserra ipintzen dute argazki honetan, ba, beradalako guretzako alako irudi bete eskaintzen dauna, esaten dauna euskeraz bai, inleke dozein jakintza arlotan lan. Eta lan guzti hori parreiatuta egoana ikusi izan biersala bilgune bat. 2000 urtien, UBEun bilgune hori aurkeztu zan, sortu zan eta eskaini zan. Lan asko egin zan aurrera eruteko datu base hau. 20 urtetan, ba, bildudan informazio guztie, aitzolek eman dauzen zenbakietan, ba, bueno, egiletan, 13.000 egile baino gehiago, dokumentuetan, erregistroetan, 46.000 baino gehiago, erakundiek 216, bilduma handize da. Guk lotu dugu berme batzuk eukitxie, erregistroak, batu die bai ahozkoak eta bai idatzizkoak, eta irizpide jakin batzukaz bildu die danak. Aditu batzorde batek landu zuen, zein irizpide izango zian, euskara batua sortu zenetik, luzera minimo bat, eta goi mailakoa, unibertsitate mailakoa izetia. Deskribaten simple bat eitzesan, egileek, izenburua eta bar. Baina garrantzitsua da esatea, deskribapen horretan bebai, ze jakintza arloatan dauen azaltzen zala. Ze jakintza arloatan dauen, eta, ba, bueno, hitzkako batzuk bebai itxezegien jakintza arlo hori definitzeko pizka bat gehiago. Ingumak aur egun, lortu dugun eta bildu dugun informazio guzti hori, lantzen jarraitzen dugu, ez? Eta zerbitzuek hobetzen saiatzen gara izendeizien tresna erabilgarri bet. Informazio iturri bet izendeizien danontzako erabilgarria.
elkargunea, kerlarizek, adituek, arituek, danok elkarregaz lantzeko moduko leku bet, eta berme bat eskaintzen dugu. Hau da, guk nire lan horretan, Aitzolek aipatu dauen horretan, kalitatez eta datuen benetazko tasune ziurtatzen lanien ibiltzen gara. Eta horrek eskaintzen dotzo ba, prestigio bat egiten dugun lan horreri, biltzen dugun guzti horreri, ez? Honetan sakontzen, erabiltzaileri emoten dotzuen zerbitzuen artien, ba, bueno, bilaketa sistemako betzen gabiz, bilaketa horrak lantzeko aukerak emoten doguz, zerrendak biltzen doguzenak, saiatzen gara eskuragarri zen ditxesan, erabilgarri zen ditxesan bilaketa itxen dauen antzako, bibliografia bat dabor, erabili alixeteko errestasunez, eta bilatzen dugu bebai, eta hau garrantzitsue da, egileen edo ikerlari guzti horren arteko elkarlan bat egon dizen. Batzuek bestiek lotzia, ez? Bilatzen da, ba hori, elkar ezagutzeko bide bat egotea. Kontaktua bideratzen dugu, bai posta elektronikoaren bitxartez, edo ba, artizarrara konexinua egindaz. Artizarra pentsatu dut igual ezagutuko duzuela, ikerlari euskaldunen sare soziala da, eta bueno, ba, bertotik badago aukera sartzeko. Eskuzko lanketa egiten dugu, eta hori garrantzitsue da, ba, Aitzolek esan dauen moduan, Googleen automatikoki sortzen dira, eta pentsatu dute askok jakingo duzuela zuen izena, batzutan abizena, era desberdin baten sartzen dala, edo, bueno, inguman arazo hori ez dago, nik etxeotelako lan egile bakotzak beren fitzagaz behar bezala lotuta egotea, eta egile horren informazioa eguneratua eta ondo sartunda egotea. Orduan, bueno, hori lanketa fina da eta arduraz egiten dugu. Ingumak emoten dauen bermie, hain da alakoa, ba, bere nugunien be, 2015ean, unibertsitate planean, ingumako datuak eta inguman dauen informazioa, unibertsitate planean adierazle gizaz hartu zela. Hori horrela, ba, ziurtagiriak emoten duguz, euskaraz produzitzen dana, zerrenda baten egile bakotzana ziurtatzeko, eta, bueno, ekoizpen datuek emoten dugu, euskarazko produzioaren ekoizpena, zein dan azaldu leik edugu badaukagulako informazio hori. Eta, bueno, honek guztiak ba, prestigio bat emoten dio euskarazko produzioari, ez? Aldizkarietan, ba, gure inguman sartua egotea bada zerbait, Wikidatan bebai, ingumara lotura badaukagu, eta gure identifikadore propia badaukagu, eta laster, edo bueno, horretan gari gara lanean, euskararen adierazle sisteman ere sartuko gara, eta euskarazko produzioaren adierazleak ba, inguman emango dira. Eta bueno, etorkizuna zientzian euskaraz egiteko arazorik ez dela egon behar, eta ez dau, eta horretarako inguma ba, ezinbesteko aliatu bat izan dadila ba, bagabiltza lanean eta jarraitzuko dugu, eta bueno, jarraitzen dugu etengabeko guneraketan erabiltzaileon edo behar dozuen edara ba, jarraitzuko dugu egokitzen, zerbitzu berriak sortuko dugu, gordailu bat sortu edo nahi dugu, bueno, hori lasterre azalduko dugu Davidek, eta bueno, ba, zerbitzu hobeak eskaintzen eta saiatuko gara. Eta, bueno, gure azterketa egiteko eta tresna hau garatu alizteko amendakugu David, berak ingo dauela aurkezpena urroko pausuek emango duzenak ingo magaz. Opa, kaixo denari. Bueno, inguma apunte duzeko ataria ikusi duzue, eta non hor azaltzen diren alako fitxak, egileen fitxak eta argitalpenen fitxak. Hemen kasu honetan adibidez Aitzolen fitxa,
orkid identifikatzailea ere badago, eta horrek ematen dozku bide, ba, beste datuk bazeteara saltu itxeko. Argitalpenen kasuan doia da, ezta? Orduan, inguma.eus azpian dagoena da datu base relazional bat, alako tauletan antolatuta dagoena, argitalpenen egileak taula eta argitalpenak taula, orduan hor loturak ikusten duzue, biztaratzeko alako fitxa bat, ba, galdetzen da, ea zein argitalpenekin lotuta dagoen Aitzol, eta horrela sortzen da hau. Bai? Hemen klikatzen baduzue, Aitzolen fitxa agertzen da adibidez, eta orain itzenek ari garena da beste datu base eredu batera aldatzia, eta hori da Wikibase. Zer da Wikibase? Wikibase da Wikidata utz bat, bai? Zuk zure edukiekin bete alduzuna, eta hirukote semantikoetan oinarrituta dau, hori da taula bakarra, eta hor alako adierazpenak daude, ez gara sakonduko orain horretan, baina grafo itxura batean irudika daiteke, ezta? Orduan horrek zenbat abantail dakarkigu. Wikibase izan da, ba, Wikidatan bezala entitate bati buruzko datuak alako fitxa batean ikusten duzue, hemen ezkerrean bezala, hori berriz ere Aitzolena da, eta hemen gertatzen dena da, sartu daitekela adierazpen bakoitza aldatzera, edo bat gehitzea, edo bat kentzera. Bai? Datu bazera, zuzenian. Gero ikus daiteke nor sartu den eta zer aldatu duen. Eta hori, fitxa bakoitzaren edo entitate datu bakoitzaren historiala. Gero, datu base galdeketa horreratuak indaitezke modu erraz batean eta gainera edo zeinek egin ditzake. Zuek sartzen bazarie hor, pare bat gauza ikasita gero, ba, zeuek inaldituzue datu base galdeketak, eta eguneratuak dira beti. Hau da, oin Marijek aldatzen badu zeo zer, handik minutu batera ja emaitza berriak izango dituzue. Bueno, eta beste abantail bat da, horrela, Wikibase batean jasota bati baldin badituzu gauzak, Wikidatara bidaltzea oso pauso txiki eta erraza dela. Honen inguruan, ikastaro badaukau hemen UE-un, interesatzen bai zaizue, etorri ona. Eta, bueno, oin erakutziko duguna da, ikergazteko datuetan, Wikibase-etik zer atera daiteken momentu honetan. Ez? Momentu honetan ditugun metadatuak dira batzuk, baina gehiago lortu nahi dugu etorkizunean. Orduan, horri honetan dituzue datu basoik aldeketak, eta hor sartuta ba, ikusten dituzue, aldatu daitezke, edo kombinatu, edo nahi duzuena egin. Orain honetan ditugun metadatuak, ez, ikusitako fitxetan dira egilearen generoa adibidez, edo haren afiliazioa, eta artikuluaren argitalpen metadatu ohiko ez gain, ba, jakintza arloa dugu, ez da? Marijek ez leitzen dugu, da? Eta, bueno, Wikibase funtzionatzen du horrela, alako kode bat idazten duzu, ez da oso zaila, eta taula bat ematen dizu, nahi dituzun edukiekin, ez? Hemen adibidez galdetzen dut hori, emaidazu ikergazte artikuluen zerrenda, identifikatzaile hauekin, eta ematen dutzu. Ikergazte batetik laura, dira laurogeita hamar artikulu, eta adibidez, esan aldotzat, babetxu, ez zaidazu zein urtetan zenbat argitaratu diren, ez? Hori oso erraza da, baina gauza gehiago ere indugu honekin. Hemen esan dotzau, atera dazu taula bat artikuluekin eta jakintza arloekin, eta gero zenbat dauden lotuta jakintza arlo bakoitzari, ez? Eta alako grafiko bat ere ateratzen da, Wikibase-etik zuzenian, hemen ez da asko ikusten, beste ikuspegi bat, Wikibase-ek ematen dizuna, gauza berarena, gehiago ikusten da hemen, ez, esaten baduzu nahi dut bakarrik gutxienez hamar artikulu dituen jakintza arloak ikusi, ikusten duzu hemen zientziako gorrak askoz ere representazio gehiago dutela, letrak baino, adibidez, ez? Hori dana patxadaz ikusteko bazartu zuek, ez?
Bai, ema, oen ez daukau denporarik horretarako. Hori da gauza beraren beste ikuspegi bat, ez? Naturzientziak, medikuntza, kimika eta bar. Eta, bueno, afiliazioak nola baditugun, ba, galdetu leike zer afiliazio dagoen lotuta egiletza bakoitzari, ez? Ez egile, baizik eta egiletza, hau da, bi artikulu baldin badituzu, bi aldiz agertuko da zure afiliazioa hor. Ez, eta ikusten da hemen EHU-ren pizua, ba, gutxi gora bera guztiaren erdia, ezta? Beste bat, izango zen, zenbat egile egoten diren artikulu bat aurkezten, ez? Eta hor be alako zenbakiak ditugu, ba, igo egin dela kopuru hori, baina berdin mantentzen da azken hiru edizioetan. Gero ikusten da, artikuluen eren bat egile bakar, eren batek egile bakarra duela eta beste guztiek ba egile bat baino gehiago, ezta? Hemen banaketa hori ikusten da taulan eta grafikoan. Gero generoa ere badugu, ez? Egile guztiena ikergazte kasuan, ikergazteren kasuan, eta hor ikusten dira emakumezkoen eta gizonezkoen egiletzak, ez? Artikuluak baino gehiago dira, ze claro, koautoreak danak hartzen dira aintzat hemen, ez? Emakumezko gehiago dago hemen gizonezkoak baino. Eta hau ere atera dugu, desoreka rankinga edo, ez? Zer gai da desoreka gehien daukana? Genero desoreka gehiena, hemen gorriak dira emakumezkoak, aurrak, pedagogia eta alako gauzak hartzen dira hemen, eta elektronika da hori, ez, gizonezko askoz begiago dago emakumezkoak baino, eta hemen ja gauzak orekatutago agertzen dira, taula zer grafikoaren eskumako aldean. Orduan, alako gauzak jarraitzen egin nahi dugu, ez bakarrik ikergazterekin, baizik eta ingumako eduki guztiarekin, eta beste pauso bat ere emateko zorian gaude, eta hori da testu osoak batzia, ez bakarrik egilen eta argitalpenen metadatuak, baizik eta testu osoak, hortik erauzteko bazitazio erlazioak, hori da nork aipatzen du nor, eta adibidez, alako galdera bat erantzuteko zenbat euskarazko artikulua aipatzen dira. Ez? Gero modu erraz batean atera daiteke hori. Eta bestetik, ba, artikuluen testu korputza linguistikoki prozesatu, ez bakarrik erabiltzen den hizkuntza moldeak edo aztertzeko, baizik eta terminologia erauzteko, ez? Eta agertzen den terminologia gehitu daiteke, gehitu altzaio zera, artikuluaren metadatuei eta artikulu bakoitzaren fitxan erakutsi, ez? Eta best alde hori jakintza arloka antolatzen badugu, ba, arlo bakoitzean erabiltzen den terminologia atera daiteke. Bestia izango da bikidatarekin lotzen jarraitzea, egileak lotuta dituguia, baina argitalpen guztiak oraindik ez, eta hori egin ezkero, ba, agertuko ginake mundu mailako tresna horretan, mundu maila zergaitik, ze edo zein hizkuntzatako artikuluen metadatuak hartzen ditu aintzat tresna horrek. Ez, oin ez dago denborarik hori orkesteko, baina ez baduzu ezagutzen sartu horra, eta, bueno, gure asmoa da, gure datuak hor txertzatzea, eta agian finegiak baldin badira, edo detaile larregi baldin badute, adibidez, artikulu bakoitzean zer terminoa gertzen diren, hori bikidatak ez du jasoko, baina gure beki baizek bai, eta nola lotuta dauden, ba, galdeketa bakarraren bitartez atera alko dituzu gauza guzti horiek. Eta zuria da aguritza, ezta? Bueno, eskerrik asko David eta Marije, oso ondo kokatzu duzue erakutsi nahi genuna, gure asmoa pintxo bat eskaintzea zan, ez bokadillo osoa, bai, ordun idea da, badago inguma deitzen dan tresna bat euskarazko produkzioa biltzen duna eta erakusten duna, eta
hori zuentzat ere erabilgarri da, zuen lana konsultatzeko, zuen arloko lanak konsultatzeko, ikergazteko produkzio guztia bertan agertzen da, bai? Bale. Hori bere horretan bauka balioa, baina lanean gabiltza berzio berri bat ateatzeko, bai? Davidek azaldu ditune ezaugarriak izango dituna, eta bueno, kapa berri hori edo zerbitzu berri hori datu lotu irekietan oinarrituta egongo da, honek paradigma aldaketa suposatzen du, bueno, datuen gaineko beste galdera batzuk eta beste azterketa batzuk posibilitatzen ditulako. Importantea da baita ere eskaini nahi degula errepositorio digital orokor bat, bai, leku berean, bai, publikatzen den guztiaren kopia eukial izateko, eta horre hori zaintzearen ardura ueuk izateko, eta azken baten egiten nahi gehan hau dala euskaraz egindako ikerketa sustatzeko tresna, eta izango dala tresna bat zuentzat, ez bakarrik lanak biztaratzeko, baizik eta David jarritako adibidetatik tiraka ikerketa galderak egiteko ere. Bai, euskal ikerlariek euskarazko erreferentziak erabiltzen dituzte, zen neurrian, zeintzuk zitatzen dituzte, zeintzuk ez, bai, ze terminologia erabiltzen da arlo bakoitzean. Bueno, era hortako galderak egiteko tresna izango dugu urrengo ikerkasterako, bueno, helburu hori jarriko dugu. Vale, eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko hiruroi. Nik uste dut gaia oso interesgarria dela guretzat ere, hemen kokatzen dalako, egiten dugun lan horri dagokiolako, eta merezi duela bergalderatxoren bat edo norbaitek zozera aipatu nahi badu ere tartea eskaintzia horretarako. Zakin norbaitek galderan bat aukan. Bueno, esan behar dut orgasmo zientifiko bat duki dudala. Ze, klaro, testuen prozesamendurako hau da kriston tresna. Osea, eta orduan, galdera da, bueno, jarriko dituzue testuak, eta Davidek esan du, analizia, hizkuntza analizia morfosintaktikoa, edo ez dakite egingo duzuen, eta orduan, hori ba, jartzeaz gain, bilaketak egiteko ere, osea, korpus bilaketak egiteko, Wikibase barruan, agian ez, baina baduzu ero asmoa hori, ba, integratzeko, ba, horrelako bilatzaile batean eta pues hemen dauden hizkuntzalari guztiek eta besteen bestek erabiltzeko? Bai, a ber. Hau, badabil, bai. Bai, teknikoki hori posible izango da, gero ba, eskubideak dira eta ezin ditugu PDF-ak edo haien TXT bertsioak holan publikoan jarri. Orduan hori izan behar da definitutako ikerketa proiektu baten barruan, baina metadatuak aberasteko ez dago copyrightekin arazorik. Bai, eta metadatuak libreak direlako. Testu osoak holan eskaintzia besterik gabe hori ezin da. Bakarrik lizentzia irekikoa bada. Baina korpusetan moduan esaldien zati txikiak, laginak erakusteko ere ez dago arazorik. Zakir beste komentarion bat edo zerbaite. Vale, uste dudan on nahi dugu zela jakin zintzu diren ikergazteko zarituak. Vale, ohartxo bat honen gainean, ze zuekin harremanetan egoten gara bebai artikuloa bidali baino lehen, ebaluatzen direnean, ebaluatu ostean ere dakazue feedback bat, ematen zaizu bebai iritzi bat, batzutan aldekoago, beste batzuetan ezain beste, eta horrekin gero ja iristen gara ikergaztera, baina horrek ere suposatzen du argitalpen bat. Eta argitalpen horietan oinarritzen da gero inguma, ez? Inguma horretaz elikatzen da. Eta hori ona da zuentzako ikertzaile moduan, zuen kurrikulunerako eta zuen ibilbiderako, baina azaldu dutenarekin ikuste dut ere,
Osea, danontzako dala ona, euskal ikertzaileon komunitatearentzako eta baita ere euskal gizartearentzako. Hain justo Marijek aipatutako horietan, ez? Informazio iturri izango direlako, gero korpusetarako terminologia lantzeko eta bar, baina baita be elkargune ba suposatzen duelako, proiektuen deialdia hor dakagu zabalik eta atzo aipatzen nuen tailerrean sekulango tresna izan daitekeela inguma ere, ba zuen lankidetzak ba egikaritzeko edo bilatzeko doan ala, eta azkenik euskarari ere bere prestigioa ba azpimarratzeko, ez? Eta sortzen dugu euskaraz, gero hori balioztatzen da edo ez, kontatzen da edo ez, baina gure esku dagoela zati handi batean eta ingumaren bitartez euskarak prestigio hori duela erakustea eta azpimarratzea, eta hori adibidez guk egin dezakegula euskaraz produzitzen eta gero ba gure lana izango dela bebai gero hori erakustea ere. Hor bagaudela, ari garela eta existitzen garela, eta berriak bere momentuan esaten zuen moduan ikerketak ere euskaraz badakiela. Eta horrekin nire osnarketa amaitu iten da.